bueno, Ultzamako gaztanbera oso berezia da, ematen diogun zaboreagatik, ez? Azkenan erabiltzen dugu ardilatxaren esnia, eta erretzen dugu esnia urni berotu batekin, edo urni gorritu batekin, edo harria berotu batekin, eta horrek egiten du esneak irakitea, eta horrek ematen dio gero zabore berezia, ikizkin urrina esaten diote zaboreari. Eta harri horrek ematen dio zapore ona edo? Bai, ematen dio erre zaporea, eta erre zapore horrek ematen dio berezitasuna hemengo gaztanberari. Bai, ez dago beste inon halako modu bat egiteko gaztanbera. Zer esan nahi du gaur egun goxuarentzat, bere jatorri familiarrak lehentasun eta Ultzamako bailarrak izatea? Guretzako gaztanbera oso importantea da, gure jatorria da eta lehenengo produktua izan zen. Horretik aurrera, hasi ginen beste produktuak egiten, baina gaztanbera guretzako lehenengo produktua eta importantea da. Orokorrean, zein da zuen salmenta eremua? Guretzat eremua da leku guztietan saltzea, ez bakarrik hemen Euskal Herrian, bai, estatu mailan eta kanpoan ere, Europan ere saldu egiten ditugu. Eta, leku guztietan eta gure produktuekin. Nola lortu du markak artisau izaera gordetzera ingurune industrial eta lehiakor batean? Guretzako importantena izan da kalitatea. Kalitatea gordetzen dugunean, guretzako oso importantea izan da hori, gure etorkizunerako eta industrial munduan hori gordetzeko. Gaztanberaz bai, zein produktu gehiago egiten dituzue? Alde batetik jogurrak egiten ditugu, argi, behi eta hauntza jogurrak egiten ditugu, eta horretaz aparte postrak egiten ditugu, gatillak, txokolateak, turroiak eta beste postre bereziak egiten ditugu garantzak. Zein eragin izan du goxuak, Nafarroako landa eremuaren garapen ekonomiko eta sozialean? Guretzako oso uste dugu, paper importanteak egiten dugu, inguru 50 pertsona gaude, Nafarroan bizi garenok eta hemen lan egiten duguno, eta gure inguruan influentzia daukagu, gure ekonomia desarrollatzeko eta aurrera joateko. Eta bukatzeko, nola irudikatzen du marka honen bere etorkizuna? Guretzako gure marka oso importantea da, zure ADN da, eta zaindu egiten dugu etorkizunerako berriro lan egiteko eta aurrera joateko eta gero eta produktu bereziago egiteko eta aurrera joateko. Hemen gaude gaurtzetzurekin, goxuako salmentako arduradunak. Hemen gaude Oiane Garatekin, Ultzamakoarekin. Nola antolatzen zuen enpresa? Gure enpresarendako portuguna berezia da. Azkenean, aurretik badu bere lana, dena prestatzen, baina gustokin prestatzen dugu gaurko eguna azkenean. Gaztanbera eguna hitz garrantzitsua da guretako azkenean, delako gure produkturik garrantzitsuenetako bat, ez? Esneetika aparte.
enpresa 1996an sortu zen, bi familien arteko enpresa familiarra da. Garai hartan bi familiak hemen ingurun zegoen enpresa, Danone izeneko enpresa lan egiten zuten, eta enpresa itxi egin zuten. Beraiek bi familien artean aukeratu zuten enpresa mantzieratzen. Azkenean, hasierako urte horiek ez ziren erresak izan, eta gaur egun bigarren generazioa sartua gauden enpresa biek, eta gaurko egunari garrantzi handia bere egunean eman zuten bezala guk ere segitzen dira. Aipatu duzu gaur eguna oso garrantzitsua dela zuretzat, nola erabiltzen ere gaurko eta gaurko egunean ere zer eskaintzen duzu? Gaurko azkenean, gaurko egunari aurretik bere lana badu, ez gaurko eguna prestatzea. Ilusio handiakin egiten dugu, 14. urtea da, urten, eta aurretik duen lana, azkenean gaurko egunean hanbertza jende hurbiltzak eta denak bere aberastasuna ematen dio, ez gaurko egunari. Azkenean ekartzen duguna gaurko egunean probatzen izan da gaztanbera eta bertze inbertzen produktu, ez? Baina batez ere gaztanbera jendeak ezagutzen duenak probatzeko eta ezagutzen ez duenak probatzeko aukera hori izateko. Ikusten dugu hemen gaurko postuak gain ere, lurrean badituztela hainbat jostain. Bai, azkenean gaurko egunera familiak hurbiltzen dire, ez? Helduak eta txikiak. Orduan txikietako toki polit bat ere prestatu dugu jolasean aritzeko, ez? Gure enpresa aktualizatzeko eta ikusten gehiago jasotzeko, nola eratzen zarete? Gaur egun sare sozialak garrantzia hitza handi hartu du. Orduan gaurko egunean adibidez jarri duguna da guri aipamena egiten diguna Instagramean sorteo txiki batean sartuko dela, ez? Sare sozialei guna handi hori emateko.
da jotzera, seguruago litzake gaua metxak izatea. Segi, segi! Saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. ¿Algún otro que quiera dar un poquito? ¿Tengo la mano? Venga, va. Beharriko erregina, lamiaren Así que bien. No. Para un rato vale, pero para más no, Maitasun zuen senoa, loturetatik iesi zure begietan noa. Ahora vamos a ver si alguien me Sí, gracias. Bueno, salir de ritmo, por un verde. Que acá, por ahí me dice, ¿usted puedo también? A la hora de un tipo. Aquí no suena cuando la de la capa, ¿eh? No. Coge de arriba, está apretando. Muy bien, claro que sale. ¡Hombre! Seguimos. Otra vez. Esto es una razón tras otra. Lo voy a mostrar otro. Seguimos. Muy bien. Otra vez. Haz un poquito de espacio porque la leche la tiene aquí la otra y tiene que bajar. Ahí otra vez. Para que sea más fácil. Adiós.
¿Vale? Lucas. ¿Qué tal, Lucas? Bien. ¿Entonces ordeñar con nosotros? Hombre, vale. Venga. Vale. Con toda la mano. Así. Con toda la mano. Está bien, Lucas. Con toda la mano, ven. Eso es, muy bien. Mira qué bien. Muy bien, ¿vale? Pues seguimos. A ver, ahí tengo la técnica. Ya. Ahí no, al revés. Así, así. Con toda la mano, ¿eh? A ver, ahí un poquito. Y... ahí. Oh, muy bien, muy bien. No importa dónde vaya, quédate tranquila. Ahora otra vez, la coges de arriba. Un poco más arriba. Puedes controlar la mano. Ahí. Ahí, esta vez mejor. Ahora otra vez, coges de arriba. Eso es. Ahí. Qué fácil. Venga. Bien. Prueba, prueba. ¿Me vas a pagar el tarjeta? Mira, aquí son 25,50. Que sí, que no pasa nada, que solo los días no suelen. Coge, coge. Me parece muy bien. Ya dirás, qué poca vergüenza tiene. Oye, me alegra. Para la piel. Lleva la mano, se refleja un poco la teta. La serie de la misma. Arturo, venga bien.
goizean. Bueno, hemen gaude Ainara, Benta Ultzamakoa, eta ni Patxi Larraintzar, Benta Miguelkoa. Egingo du, urtero bezala, egin dugu gaztanbera, bueno, etxean egiten dugun bezala. Egunero egiten dugu normalen gaztanbera, eta egingo dugu, bueno, gure moduan, ez? Pues, ez ni errezen, eta hemen multzaman egiten den bezala, ez? Orduan, a ber, bueno, badaukat hemen, lehendabiziko gauza esnia. Badaukat hemen esnia, egiteko kaiku hau, orduan, esnia normalen izaten da, ardi latzaren esnia. Bueno, segun eta nola dauden ardiak, baldin badaude erditu berriak edo baldin badaude hilabeteak erditutak, pues daute kolpe gehiago edo kolpe gutxiago. Horrek ematen dio zapore berezia gaztanberari, ematen dio erre zapore gehiago edo gutxiago. Gaur egingo dugu burni batekin. Zartu den, hor garbitzen dugu. Vale, eta orain botatzen dugu esnia, ikusiko dutuen nola ezen da. Vale, honek ematen dio izkirrurrein zaporea, hau oso berezia da, bueno, a ver, zera utzi igual. Vale, ya veis qué potencia tienen los hierros. Venga, voluntario está darle al botón aquí. ¿Qué le da? Venga, vale. Bueno, orain badugu ja esnia, olatu behar dugu. Vale, zikitzen da nahiko errautzarekin. Se queda ceniza de eso de haber calentado y de estar en el fuego. Entonces tenemos que colar bien. Vale, cuchara.
comienzo el taller de queso, minuto de azúcar, hasiko gara mami hartatik. Gazta taller de egin. Hartuko dugu labana mozteko mamia, ura kentzeko. Hola. Hori da. Oso ongi. Eta ja botatzen dugu. Primera. Berriz ere? Oso ongi. Bueno, pues nik uste dut badela kriston giroa, urtero oberantz joan da, eguraldiak ere laguntzen du, eta, bueno, pues, ambiente pollita dugu gaurkoan. Lehenengo aldia da eta Ez, urtero etortzen gara. Beti aurrekin lehenbiziko erraldoietara pixkoa bat, gero mengo artisauak ustera, trikitilariak, Gaztanbera jatera noski, eta ongi pastera. Egunon, hemen dugu kiroletako kartele bat, talde berria da. Zerbait aipatu nahi duzu taldearen? Talde berria da, joan urtean hasi ginen herriz herriko txapelketan, Nafarroan mailan. Bigarren geratu ginen, da aurten hasi gara exhibizioak egiten. Atzo bera Lizarrondoan egon ginen, Amillanon. Arraiozkin batera egin ginen exhibizioa, oso polite. Eta gaur hemen gaude, mamian egunean. Hurrengo asteburuan ere Basaburuko egongo gara, hasi badugu udan badugu lana. Eta nola ikusten duzu taldeko etorkizuna? Momentuz bada afizioa, beti izan du dire herrikirolak utzaman, baina urte askoz ez da egin asko eta oen berriz hasi da, bada afizioa, hasi espero dut jarraitzea. Ez da ezin da jakin, baina espero dut hola jarraitzea afizioa. Hemen gaude Josirekin, delegatziarekin, nola sortzen Gaztanbera eguna? Gaztanbera eguna zen pixko bat erakusteko hemengo bizimodu bat edo ardiakin eta bizuzien hartzaileak eurek nola egiten zuten lana eta euren hori aurkezteko, gehien bat utzapako bizimodua. Guretzat ze garrantzi du egun honek? Bai, hori da, hemen tortzen dire aurrak, gazteak, ez dakitenak, Gaztanbera erosten dute tiendatan, baina ez dakit nondik heldu den. Eta hori da pixko, nahi dugu erakusi ez. Ardiak etzi, gero Gaztanbera nola egiten den, gazta nola egiten den, osea, pixko jakiteko nondik heldu den. Gaurko eguna ekitaldiz beteta egoteko, nola antolatu zarete programazioa sortzeko? Badago batzerde bat, udala, gero gaur egunean Gaztanbera egiten dutena, Benta Miguel, Benta Ultzama, gazta baitare egiten du Granja Eskuela edo horrek egiten du, eta elkartzen gara eta egiten dugu programa eta hor akordatzen da nola egiten. Gaurko eguna egoteko, nola antolatu zarete programazioa sortzeko? Egiten dugu, badago batzorde bat eta bertan daude gaur egunean Gaztanbera egiten dutenak, izango die Benta Ultzama eta Benta Miguel, eta baita ere badire Postres Ultzama, baita ere egiten duna Gaztanbera eta ardien esneakin egiten dituen produkto bordotxka. Ze etorkizuneko plan ditu galak ekitaldi hori begira? Ekitaldi hori begira, beti, ardian ingurun sortua da. Horrek segitu beharko dute betiko egitura hori, eta pixkota aldatzen dienak, betetzeko ekartzen ditugu gauza, bat izan aldea dantzaria, bertzi trikitilariak, eta hola. Baita ere, badire eskulaneko puesto hori bordoska bat, 20 piko, eta,
horik ere gustora etortzen dira, eta igual gehiago sartu edo aldatu egiten ditugu urtetik urtera, eta hori ezin beti berdinak ez etortzeko. Hemen gaude Beatrizekin, Ultzama baserri eskolakoarekin. Nola sortu zen fundazioa? Bueno, duala ja 2013 urtean sortu nintzen. Guk ikusten nion, geneukan soro bat, geneukan animali batzuk, eta, jendeak nahi zuen gure Ultzama baiaran zerbait egin zengatik landetxe asko daude, jatetxe asko, minoztago egiteko, nola esan, ariketarik, jarduerarik ez zegoen. Eta orduan, gure ganatu egin zen alkateak, eta alkatek eskatu zigon jagoa guztia, animali guzti horiekin, ze posible genuen egitea, ja bisitarik, edo zerbait. Eta horrela sortu eginen. Nola guia erizain eta medikua garen, orduan pentsatu ginen fundazio bat sortzea, ez enpresa bat modukoa. Eta hortan animaliak berreskuratzea, jendeari gure baiarako kulturak eta ez gauzak erakustea, eta ere galtzeko arriskuan zeuden jendeari laguntzeare hori ziren helburuak. Aipatu dituzu jarduera batzuk egiten dituztela, nolakok dira eta norentzat bideratuak daude? Guk ditugu bi bezero mota esan bitez, bai? Lehenengoak izaten dira familiak eta, kuadrillak eta lakoak, eta beste batzuk dire eskolak, aurre eskolak, institutoak eta asoziazioak, elkarteak eta lakoak. Orduan, taldeka etortzen direnei, beraiek eskatzen digute zer nahi duten egin. Nahi dut baserrera eskolara bisita, nahi dut gazta nola egiten den erakutsi, nahi dut sukaldaritzan, nahi dut herriko lanak edo hile moztea edo artila ateratzea, bakoitzak bere naia, batzuk ere baratza nola egiten den ere, nahi dute jakin. Eta gero eskolak, segun eta ze kurtsotan izaten diren, orduan bisita mota bat edo beste atiken dugu. Normalian nahi dute animaliekin izan, zengatik ari dire estudiatzen, eta orduan, hauek ze diren ez dakit mamiferoak edo gaztunak, hauek zer diren, horrela, dire. Eta hori bai, eskatzen digute, eta hor biziki bizitzea. Zergatik uste duzu dela berezia baserri eskola? Berezia alde guztita da. Azkenean proiektu oso bata, proiektu hori jasangarritasuna barne, indarkeria jasan dituzten emakumeen alde, galtzeko arriskuan dauden pertsonen alde, animaliak ere berreskuratu eta erreskatatzen ditugu, eta gero kultura ere, kultura da ardatz nagusia, gure zonaldekoa, Nafarroan iparraldea, euskera, hoi dena da pixkoat erakustea da nahi duguna. Galtzen ari baita, jendeak gero eta gutxiago ezagutzen du landa eremuko lanak, landa eremuko bizia, zengatik nora denek hirietan bizitzen diren, denek ordenagailuekin, telefonoekin dabiltzate, hortaz hori da nahi duguna, pixkoa berreskuratu.
Eta gaurko Gaztanbera egunean gehiago zentratuz, zein da zuen bete beharra, zergatik zaudeten? Bueno, lehenengo gauza, komisioan gaude, beste hainbeste enpresek bezala, Ultzamako beste enpresek bezala, eta, bueno, batzen gara, hasten gara, otsaia, partien, horren baite, prestatzen eguna, eta bakoitzari gauza bat tokatzen zaio egitea. Eta guri kasuan, jada 2 urte, 3 urte, ez jazen ezak ordatzen, gazta tailerra tokatzen zaigula egiten. Hortaz, hortan gabiltza. Eta zein da zure balorazioa gaurko egunarekiko? Pentsazazu, eguraldi ona, ja ekainan gaude, jendea sasoitzu, janaria, mamia daztatzeko, eta dauden produktu, gure zonaldeko produktu asko ere, oso ona, baietz. Eskerrik asko. Bai zuei. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.